Gaurko ekintza simbolikoa da, baina guk Gipuzkoako Foru Aldunditik 20 urte daramatzagu ia, batez ere ibaiak irikitzen, ibaiak oztopoak dituzte, bertako espeziak beraien habitat bertara hurbiltzeko oztopoak eduki ditu, eta ibaiak iriki egin behar ditugu, batez ere ugalketa errazteko, ibaiak iriki arraiak bere lekura itzultzeko, eta horrekin arrai espezie horiek berriro berreskuratzeko, batez ere Gipuzkoan, ez? Horian ere badauzkagu oztopoiek, adibidez hemen Aduna, Tolosa horia ingurun, La Salvadora presa, eta horiek ere, pixka bat, irtenbideek desberdinak aztertzen ari gera, irtenbide horiek, azkenik ez esaten dugu, zatitu, kendu eta arraiak bide hori irikita aurkitu dezan, goraka igo eta ugalketa prozesu horiek errazteko. Izokina berreskuratzea batez ere da nolabait helburu oso interesgarriei bat lortzea. Urtetan ibaietan, Gipuzkoako ibaietan, beste ibaietan, oso kutsatuta egondu dira eta urte askotan egondu da, denbora luzean egondu da, arrainik eta iaia bizirik gabe. Orduan, saneamendu hasi zanean, urkate kalitatea berreskuratu zen, eta horrei esker arraiak eta beste bizidunak azaldu zian eta egondu zian iritsi zian ibaietara, batez ere ibai nagusietara. Eta izokina da, azken batean, nolabait piramide hortan punta edo erreferentzi nagusia. Izokina honea sartzea, gora iristea, ugalketa egitea, esan nahi du, ibai oso ibai interesgarri eta ona daukagula, eta nolabait bere azpian ere egongo dira, egon behar dian bizidun, arrain, nolabait ekosistema eta habitat oso berreskuratuta eta oso Guk azkenean, guretzako da oso momentu garrantzitsua, bai Tolosar bezala, bai Arrantzale bezala, honea ekartzea momentu honetan izokinak da markatuko du orain arteko bat eta hemendik aurrerako bat, ezta? Errekarekiko egin diran lan guztien topea hau izango da. Izokinak honea ekartzea eta albideratzea berriz ere oneraino iristea, horrek adieraziko du administrazioen artean zenbatenoko elkarlana egindan eta zein izan behar duen hemendik aurrerako gure lan ildoa, ez?